Martxoa lehorra, maiatza guztia, baina lasai, euria ez da guztia. Izan ere, asteburuon ekintzen zaparrada dugu. Asteburu osoan zehar, bai Laudion zein Amurrion zintzo lehiaketak ditugu. Eta zer gehiago? Larun batean, Amurrion Euskal Jaia ospatuko da. Eta Arrespalditzan jaiak dira. Okondon aurrentzako Aiaraldeko kirol topaketak izango dituzue. Laudioko kiroldegian Bizkaiko eskubaloi kopa ospatuko da. Marku Hartun Arabako Foru Aldundiaren Femina txapelketa. Laudioko faktorian Faktotxiki gaua. Aretako parrokian Bihotzak eta Eskola Kantoria kontzertua. Eta larun batean kontzertu asko. Orozkon Orozko Rock kontzertua. Rock onena Musutruk. Laudioko Orbeko etxean Txubasko eta Ultimatum kontzertuak. Eta azkenik Zorgin Tabernan Blesif eta Oskar Sánchezen kontzertuak. Igandean, Arrankuko Matxinkorta mendi taldearen irteera Orkatzetegira. Laudioko Aldai plazan Vital Kirolpaz jarduera. Eta Arrankudia gazoion Fermin Araudia eusko udariari omenaldia egingo zaio. Asteburuon eguraldia petrala bada, ez larritu. Euririk gabe ez dago lorerik.